naiz eta badituen sustraiak bailada honetan, bai, aita eta aitaren familia oinatikoak, bera Gasteiztarra da, historian lizentziatua eta historia garaikidean masterra, eta masterra egin zuenetik gai honetan, esan dezakegu, espezialista bihurtu dala, bai, gaur egun irakaskuntzan egiten du lan, irakaskuntza ertainean. Gasteizko institutu baten dabil, historiako irakasle moduan. Bai, irakaskuntzan dagoen ekimen bat gure aurrak ere badira deitzen dana, eta Palestinako umeen errealitatea difunditzeko eta eurei laguntzeko sortutako ekimen horretan be parte hartzen dau, eta divulgazio lana egiten dau orokorrean, Euskadi Irratian be 10 saioan, beti historiakin erlazionatutako gaiei buruz hitz egiten eta entzun dezakegu, bai? Beraz, nahi dozunean, Mark. Ez berdin du. A ver. Hau ez dakit nola da. Nola di, Juan. Entzuten da? Hobeto? Bai. Bale. Bikain. Jarriko eta hemen. Eta hasiko gara. Bueno, esaten nuen bezala, hasiko gara, hitz egitera pixkatxo bat, Palestinaren, gatazkaren, jatorriaren inguruan. Izan ere, gaur egun pilpilean dagoen gaia da, eta nik uste dut funtsezkoa dela ulertzea nola heldu garen errealitate honetara, ez? Eta horretarako, hasi baino lehen, hemen jarri dizkizuet infografia batzuk, eta lehenengo gomendioa egingo dizuet. Lehenengo gomendioa da web orri bat, hemen ikusten duzuena, Visualizing Palestine deitzen dena, eta oso infografia interesgarriak egiten dituzte. Hemen jartzen dizuedan hau, duela urte betekoa da, eta ikusiko duzuen bezala, banatzen da bitan. Ezkerreko aldean, 1957 eta 1959, eta gero, 23-24, esaten dizuedan bezala, joan zen urtekoa delako, baina zer alderatzen digu? Alderatzen digu alde batetik gaur hitz egingo dizuedan Nakba eta gaur egungo genozidioa. Eta, esaten dizuedan bezala, atzera egin behar dugulako ulertzeko nondik datorren gatazka. Baina gatazkak izan ere ez ditu bi urte. Azken finean, azken bi urte hauetan genozidioaren ondorioz, azkenean esango dugu lehen planora itzuli dela Palestina, pixkat ahaztuta zegoen gatazka hau, ez? Baina ikusiko dugu gatazka honen sustraiak, erroak, askoz ere atzerago daudela. Inkluso, nahiz eta nik hemen Nakba jarri dizuedan, atzerago ere joan behar izango gara, bai? Orduan, ze gertatu zen 1957 urtean? Eta aurreratzen dizuet, nik galdera batzuk luzetuko dizkizu dela, ez dudalako nahi izatea nik bota eta bota, nik neut ikustea zuek jarraitzen nauzuela, eta mesedez ere eskatuko dizuet, edozein momentutan edonork zalantzaren bat badeko, altzatu eskua eta lasai asko galdetu, bai? Orduan, 1957, non kokatzen gara 1957 urtean? Zer gertatu berri da mundu mailan? Bigarren mundu gerra, ezta? Bigarren mundu gerra amaitu da, Bigarren mundu gerran gaur ere juduen inguruan hitz egingo dugu, eta gertakari oso garrantzitsu bat emango da, holokaustoa, eta horrek ere ikusiko dugu nola erlazio zuzena izango duen Palestinan gertatuko denarekin, bai? Eta hemen, 1957-58 urtean, emango da fenomeno bat deituko dena Nakba. Nakba hitzak arabieraz esan nahi du desastrea. Desastrea zergatik? Hor gatazka bat emango delako, sionista eta arabiarren artekoa, bai? Eta horrek, desastre bat suposatuko du arabiarrentzat, izan ere, 750.000 palestinar euren etxeetatik kanporatuak izan ziren. Eta datuak alderatzen baditugu, ikusten dugu, gaur egun martxan den genozidioaren ondorioz, datuak are, beldurgarriagoak direla, desplazamendu ugari izan direlako, eta ia Gazako populazio guztia
bere etxetatik kanporatua izan delako, bai? Hemen ere ikusten ditugu datu gehiago, nola Nakbaren bitartez herri asko suntsitu ziren, 500 herritik gora, baina hemen ikusten dugu 170, esan dizudan bezala hau 2024ko datuak dira, gaur egun oraindik datu horiek are okerragoak dira, 180 bueltan, bai? Eta hildakoak 15.000 palestinar hil ziren Nakban, gaur egun datu hau erabat desfasatua dago, eta horren inguruan ere apurtxo bat beranduago hitz egingo dugu. Eta hemen jarri dizkizuet bi figura, ez dakitia identifikatzen dituzuen. Badakizuen hortzuk diren, seguro eskumakoa baietz. Bai, ez da? Oso ondo, Ben Gurion ezkerrekoa, oso ondo, izan zena Israelgo estatu judua eratu zenean lehenengo lehen ministroa, eta beste aldean Benjamin Netanyahu, ez da? Eta hemen ikusi zer esaten duen bakoitzak, hemen Ben Gurionek beharrezkoa ikusten zuen populazio arabiarra desplazatzea, garbiketa etniko bat burutzea, Israeleko estatu judua eratu ahal izateko. Eta era berean, gaur egun ere, izan ere, hamarkada desente daramatzate beraien plana aurrera eraman ahal izateko, Netanyahuren plana berbera da, Palestina historikotik, palestinar guztiak kanporatzea. Eta bere intentzioa inguruko herrialde arabiarrek palestinar horiek jasotzea da. Bai? Eta hemen esaten du, arabiarrak kanporatu eta haien lekua hartu behar dugu. Eta indarra erabili behar badugu, badaukagu horretarako indarra. 1937. Hau da, gaude esaten, Europan judua kolokaustoa pairatzen ari ziren bitartean, sionistek bazituztela planak palestinarrak euren etxeetatik kanporatzeko ikusten duzuen bezala. Ze askotan esaten dugu, hainbeste sufritu duen herri batek, nola egin dizaioke hainbesteko mina beste herri bati, ez da? Eta hitz egingo dugu, bilakaera historiko bat egingo dugu, ikusiko dugu nondik datorren guzti hau, Gazan eta Palestina osoan, ikusiko dugu Britainiarren erantzukizuna guzti honetan zein izan zen, eta gero hitz egingo dugu jada, Nakbaren eta garbiketa etnikoaren inguruan, eta gaur egungo genozidioaren inguruan ere. Emakume hau, nor da? Esan. Jartzen du, ez da? Francesca Albanese. Eta oso epaitua izan da Israelen gandik, ez da? Gauzak diren bezala jarri dituelako. Eta eman duelako horre, hemen bideo motz bat dago, eta bideo horretan, gauza bat esaten du. Ikerketa ezberdinak eraman direla aurrera, eta lehen erakutsi dizkizuetan datu desfasatu horiek, gaur egun ezin dugu jakin zehatz zenbat palestinar eraiak izan diren, baina badaude ikerketa ezberdinak, eta ikerketa haietako batek adibidez esaten du 680.000 palestinar eraiak izan direla azken 2 urte hauetan. Eta hori ez dut nik esaten. Hori esaten dute, adibidez, Richard Hill eta Gideon Polia ikerlariek. Eta Francesca Albanese berak baieztatu egin ditu datu horiek, bai? Horregatik, esan dizudan bezala atzera egingo dugu. Eta luzatuko dizue lehenengo galdera. Zer da sionismoa? Ideiarik, entzun duzuen noiz bai sionismoa zer den? Ze agian baten batek pentsatzen zuen gaur juduen inguruan hitz egingo dugula. Bai, juduen inguruan hitz egingo dugu, baina bereizketa oso garrantzitsu bat egin behar dugu. Judaismoa eta sionismoa ez da gauza berbera. Orduan, judaismoa imaginatzen dut guztiok badakigula zer den, ezta? Zer da judaismoa? Erlijio bat, ezta? Baina sionismoa ez da erlijio bat. Zer da sionismoa? Beldurrik gabe, mesedez? Oso ondo, mugimendu politiko bat. Mugimendu politiko bat bilatuko duena zer? Eta nun sortuko dena, eta noiz sortuko dena. Venga, galdera gehiago. Azterketa bat dirudi honek, A ber, lehenengo noiz, guazen kokatzera. Noiz sortuko da sionismoa? Mugimendu politiko bat da, oso ondo. Ere sortuko dena noiz? Ez? Atzerago? Oso ondo. Orduan, esan berri dugun bezala, sionismoa mugimendu politiko bat izan zen. 19. mendearen bukaeran eman zena, ze testu ingurutan? Emango zena,
kolonialismoaren testu inguruan. Eta hau oso argi izan behar dugu. Izan ere, zionismoak eta kolonialismoak lotura zuzena izango dutela ikusiko dugu. Eta zer da kolonialismoa? Kolonialismoa izango da 19. mendean Europako potentziek aurrera eramango duten politika bat izango dela, beraien nagusitasun ekonomiko eta militarra baliatuz Afrikako eta Asiako lurrak kolonizatzeko izango dugu, ez? Eta hori oso ondo irudikatzen da hemen daukagun margolan honetan, ezta? Zeinetan ikusten dugun Bismarck, Alemaniako kanzilerra, eta hemen daude Europako potentzia ezberdinak erabakitzen Afrika nola banatuko zuten. Beraien artean, tarta bat izango balitz bezala, ezta? Eta testuinguru honetan sortuko dira nazionalismo ezberdinak. Nazionalismo guztiak 19. mendean sortuko dira. Eta nazionalismo judua ere, testuinguru horretan emango da. Eta nazionalismo judu honen sortzailea Theodor Herzl Hungariarra izango da. Zein izango da zionismoak defendatuko duen ideia. Izango da, haiek juduak lurrik gabeko herri bat zirela eta herririk gabeko lur bat behar zutela. Baina, arazoa zein izango da, eta hemen daukagu Maitane Azurmendi artistak egindako ilustrazio bikaina hau, zeinek irudikatzen duen era paregabean nola Palestina, zionistek esaten zuten Palestina horrela zegoela. Hau da, basamortu bat izango balitz bezala, eta beraiek iritsi zirenean utzik zegoela. Baina hori, zionismoak botatako mito faltsu horietako bat da. Bai? Hemen ikusten dugu, Golda Meir, Israeleko lehen ministro izandakoak nola bota zuen, ez zegoela palestinarrik ez ziren existitzen. Mito hori baieztatzen, ez? Eta gaur egun, Israelen mito hori eskoletan jasotzen dute ikasleek, orduan adoktrinazio hori eguneroko kontua da Israelen. Baina errealitatea zein zen? Errealitatea beste hau zen. Hau da, Palestina historikoan, palestinarrak bizi zirela, hemen ikuste dezakegu beraien simbolo nagusia, ez da, olibondoa. Olibondoa beraientzat landare bat baino askoz ere gehiago da. Olibondoak irudikatzen du palestinarrentzat sumu da, erresistentzia edo bi gauzak, ez? Erresistentzia eta erresilientzia laguntzen dienak aurrera egiten irudikatzen ditu, ez? Eta horregatik gaur egun ere ikusten dugu nola askotan lurralde okupatuetan Zisjordanian batez ere nola sionista kolonoek moztu egiten dituzten olibondo horiek, sustraietatik atera nahi dituztelako palestinarrak, ez? Beraien lurraldetatik atera nahi dituztelako, hori metafora benetan krudela, ez? Eta, hemen ikusten dugu nola, bertan palestinarrak bizi ziren, eta nola palestinarra asko eta asko, bizi ziren lurrak lantzaz, ez? Nekazariak ziren. Zionismoak mito ezberdinak izango ditu, gero ikusiko dugun bezala, eta mito horietako bat, izango zen hau, ez? Palestinan ez zegoela ezer. Eta, esan dugun bezala, zionismoa sortuko da testuinguru oso berezi batean, ez? Kolonialismo garaian, nazionalismo garaian, eta, esan behar da, nola, 19. mendean, juduak egon zeuden Asia egon mendebaldean, ezta? Baina gutxiengo bat ziren, 3 inguru, musulmanak 96, kristauak 11, eta esan dezakegu bizikidetzan bizi zirela. Ez ordea Europan, eta ilustrazio honek zer irudikatzen du? Ilustrazio honek irudikatzen du, Europan zegoen antijudaismoa. Eta kontuz, antijudaismoa esaten dut, eta ez antisemitismoa, semita hitza hizkuntzalaritzatik datorren hitz bat delako, eta askotan txarto erabiltzen dugun hitza. Gero azalduko dizuedan bezala. Baina, esaten dizuedan bezala, esan beharko genuke antijudaismoa. Eta antijudaismo hori etzen Asian zegoen zeozer. Hori, Europan oso errotuta zegoen zeozer zen, bai? Mendeak zeramatzana, eta horregatik, juduek
jasarpena eta programoak jasan izan zituzten, Europako herrialde askotan. Adibidez, Errusian, badakigu ere Espainiatik kanporatuak izan zirela 15. mende bukaeran, errege katolikoek 1492 urtean kanporatu zituzten, eta hemen ere ikusten dugu Frantzian, oso nabaria zela ere anti-judaismo hori. Ilustrazio honetan, Dreyfus generala ikusten dugu, Dreyfus generala gizon hau zen, eta leporatu zioten alemanen espia izatea leporatu zioten. Eta irudi honetan ikusten dugu nola zalditeriako general honek bere sablea apurtzen duen humilazio modura eta guzti hau judua izateagatik. Lehen aipatu dizuedan Theodor Herzlek epaiketa hau jarraitu ahal izan zuen bera kazetaria zelako eta jabetu zen Europa zegoen antisemitismo horretaz, ez? Eta horrek eragin zuen sionismoa azeleratzea eta sionismoak indarra hartzea Europan. Baina beti ere kontuan hartu behar duguna da nola sionismoa juduen artean korronte gutxiengo bat zela. Gehienak ez zirela sionistak. Eta berriz ere gogoratu behar dugu sionismoa fenomeno europar eta kolonial bat dela. Europan ematen delako eta gero Europatik sionistek esportatu egingo dutelako Asia hego mendebaldean. Kolonialismoaren inguruan hitz egin dugu eta argi izan behar dugu ze kolonialismo mota dauden. Alde batetik ditugulako ustiapen koloniak eta beste alde batetik jendestatze koloniak. Ustiapen koloniak izango dira bilatuko dituztenak baliabide naturalak ustiatzea Afrikako eta Asiako lurraldetan, ez? Zertarako, esan dugun bezala 19. mendean kokatzen gara, industrializazio garaian, eta behar zutena zen baliabide natural merkeak lortzea eta lanesku merkea ere. Horretarako, Europarrek kolonialismoa bultzatu zuten eta ustiapen kolonialak sortu zituzten. Baina, beste alde batetik ere baditugu jendestatze koloniak. Eta jendestatze koloniak zer ziren? Honetan, bilatzen zena zen populazio natiboa ordezkatzea kolonoek. Kolonoek bilatzen zuten kanporatzea edo natiboekin amaitzea, ez? Ez dakitia zein adibide etorri zaizkizuen burura, baina aipagarriak dira adibidez Amerikako estatu batuetan gertatu zena, ez? Nola erresuma batutik alde egin zuten puritanoek sortu zituzten koloniak, 13 kolonia famatu horiek Ipar Amerikan, eta gero gutxinaka Indio eta bakeroen pelikuletan ikusten dugun bezala, horiek deitzen zirena pelikulas del oeste, ez da, mendebalderantz zibazelako kolono hauek joan ziren, indiarrak hiltzen eta beraien lurrak okupatzen. Orduan ikusten dugu nola, kanporatu egiten zituzten natiboak beraien lurretatik eta genozidio bat aurrera eramango zuten herri natiboekin amaitzeko, ordezkatu nahi zituztelako. Baina hori esen adibide bakarra, adibidez hori ere aurrera eraman zen Australian, gaur egun aborigenak oso aborigen gutxi gelditzen dira, eta baita ere Zelanda berrian adibidez, ez? Palestinaren kasuan, palestinarrek pairatu zituzten bi kolonialismo motak. Ustiapen koloniala aurrera eraman zuten Britainiarrek eta jendestatze koloniala aurrera eramango zuten sionistek. Sionistek lehenengo kongresua 1887 urtean egin zuten Basilean, eta horren aurretik eztabaidatu zuten non eratu zezaketen beraien herrialdea, ez? Esan dugulako beraiek zirela herri bat lurrik gabe,
eta bilatzen zuten lur bat herririk ez zuena, ez? Baina hori ikusiko dugu ez dela emango. Eskaini zitzaien Kenia eta Tanzaniako zonaldean Britainiarrek eskaini zieten lurraldea, baina uko egin zioten, pentsatu zuten ere Argentinan ezartzea, baina azken finean erabaki egin zuten Palestinan ezartzea. Hemen daukagu Theodor Herzl eta oso interesgarria da, zita honek oso argi uzten duelako sionismo eta kolonialismoaren arteko lotura hori. Irakurriko dizuet. Historia egiten laguntzeko gonbidatua izan zara. Hau, Theodor Herzlek Cecil Rhodes handiki eta kolonoari bidali zion eskutitza izan zen. Handikia da magnatea, bai? Eta magnate honek ustiatzen zuen Hego Afrika. Orduan, horregatik esaten dio, gonbidatzen duela historia egitera, ez duela Afrika barne hartzen, baizik eta berak hitz egiten diola Asia txikiko zati baten inguruan, horren inguruan, ez da bilela ingelesen inguruan, Cecil Rhodes ingelesa zelako, juduen inguruan ari dela Herzl. Eta orduan esaten dio, beraz, zergatik zuzentzen natzaizu, hau ez bada zure arazoa. Hau, kontu kolonial bat delako. Theodor Herzl berak oso argi zeukan, kontu kolonial bat zela. Eta horregatik, sionistek bilatuko dutena hasieratik zer da? Ahalik eta lur zati handiena lortzea, ahalik eta populazio natibo gutxienarekin. Hau da, ahalik eta Palestinan gutxienekin. Eta hori nola eramango zuen aurrera, 19. mendearen amaieran, juduak populazioaren 3% besterik ez zirenean. Argita garbi, zeo zer egin beharra zeukaten, eta horretarako aurrera eramango zituzten, deituko zirenak alilak. Alilak izango ziren Palestinarako migrazio masiboak. Eta hauek 19. mendearen bukaeran hasi ziren, hemen ikusten duzuen bezala, populazioa 3-4 dira pasatuz, lehenengo mundu gerra amaituta 13%, baina asko intentsifikatu ziren gerrarteko garaian. Zergatik uste duzue? Bai, zuzen zaudete, hau batez ere izango da nazismoaren ondorioz eta antijudaismoagatik. Holokaustoaren ondorioz, 6 milioi judu erail zituzten naziek, eta askok Europatik alde egin zuten. Gehienek Amerikarantz, baina beste askok, sionistek bultzatuta, Palestinarantz. Bilakeara historikoarekin jarraituta, goazen kokatzera non dagoen Palestina, edo non zegoen 19. mendean non kokatzen zen Palestina. Ni galdetzen badizuet, non kokatzen dugun, nola deitzen diogun eremu honi, ziurre aski zuetako askok esango diazue ekialde hurbila edo gaztelaniaz esaten dena Oriente Medio. Baina kontuz, hori termino eurozentrikoa da, eta saiatu behar gara pizkatxo bat hizkuntza zaintzen. Izan ere, erabat termino eurozentriko eta koloniala da, Britainia handiak, zein zen Britainia handiaren kolonia kutsuna? India, ez da? Eta beraiak esaten zioten, Oriente Medio gaztelania zergatik dagoelako India eta Britainia handiaren erdian, ez? Orduan, nola deitu genezake, ekialde hurbila deitu beharrean. Ez aldiogu deitzen adibidez, Laos, Vietnam, Kanboiako zonalde guzti honi, Asia Hego ekialdea. Era berean honi deitu geniezaioke, Asia Hego mendebaldea, edo baita ere, Mediterraneoko levantea ere deitu diezaioke. Bueno, zonalde hau, noren eskuetan zegoen? Otomandarren eskuetan. Eta hemen ere galdetzen badizuet, otomandarrak zeintzu ziren edo zer nolako lurraldea zen, askok segurazki erantzungo didazue imperioa zela, otomandar imperioa, ez da? Testu liburuetan ziurrazki horrela aurkitzen baita. Baina esan behar dizuet, otomandarrak ez zituela emperadore batek agintzen. Orduan esen imperio bat, sultan batek agintzen zituen. Orduan, sultan herri otomandarra izango litzateke termino egoki. Orduan, lurralde hauek sultan herri otomandarraren eskuetan zeuden, 20. mende hasieran, dakizuen moduan, lehenengo mundu gerrak estanda egin zuen, eta sultan herri otomandarra Austro-Hungariar imperio eta Alemaniarekin batera
borrokatuko zen. Baina galdu egingo zuten. Eta hori ikusten hasi zenean, bai Britainiarrek eta bai frantsesek, eta hasiera batean Errusiak ere, baina mazazpian gogoratu, Errusiak iraultzak eztanda egingo duela, eta orduan Errusia gero akordioetatik kanpo geldituko den, hasiko dira pentsatzen, lurralde hauek nola banatuko dituzte. Eta 6 pikoteko akordioak aurrera eramango dituzte lehenengo mundu gerran, 1916 urtean, pentsatuz nola banatuko dituzten, Asia hego-mendebaldeko lurra hauek. Hori bai, egin zuten, sekulako traizio egin zieten, bertan bizi ziren populazio arabiarrei. Izan ere, 6 pikot akordioa sinatzen zuten bitartean, aldi berean, sortu berri ziren nazionalismo arabiarrei zine egin zieten, beraien herrialde propioak eratu ahal izango zituztela. Horra adibidez, figura garrantzitsua izango da Lorenz Arabiakoa, eta argi zeukatenean beraiek nola tarta beraien artean banatuko zuten, ez? Eta gainera, urte bat beranduago, hori gutxi balitz, Balfour adierazpena eramango zen aurrera. Arthur James Balfour, atzerri ministroak, eskutitz honetan, zine egin zien juduei beraien etxe nazionala eraiki al izango zutela Palestinan. Eta baiestatu dezakegu inongo zalantzarik gabe, hau izango dela Palestina eta Israelen arteko gatazkaren hasia. Honek eragingo duelako, sionismoari, zilegitasuna ematea, zilegitasuna sionismoa Palestinan ezarri ahal izateko. Beste ilustrazio bat, eta hemen jartzen dizue zer den, kibutz bat. Entzun duzuen noiz behit zer den kibutz bat? Bale, zer da kibutz bat? Komunitate bat, oso ondo, nekazaritzan aritzen zirenak, lur komunalak ziren, bai, eta bertan non eratu ziren Palestinan, bai, Palestinan eratu ziren, eta zer gertatzen zen, lurroiek nork hartu zituen? Sionistek hartu zituzten. Erosi zituzten. Hori da, esango dugu noble moduko, baina Palestinan bizi ez ziren arabiar aberatzei. Askotan bizi zirenak inguruko herrialde arabiarretan. Eta orduan zer suposatu zuen horrek? Hor lurroietan nor lan egiten zuen? Lan egiten zuten arabiar, palestinar nekazariek egiten zuten lan bertan. Eta zer gertatu zen kibutzekin? Kibutzak eratu zirenean, sionisten eraketa bat izan zenez, hemen ikusten dugu lehenengo bazterkeria. Zu, arabiarra bazara, ezin duzu kibutzean lan egin. Eta zer ekarri zuen? Arabiarrek lurroietatik ihes egin behar izan zutela, joan egin behar izan zutela. Bazterkeria ikusten duzue, sionismoaren hasieratik datorren zeo zer dela, lehenengo kibutza 1909 urtean delanian ezarri baitzen. Orduan, bazterkeria edo aparteida, beranduago itzingo dugun terminoa, joan pentsatzen zer den aparteida, gero galdetuko dizuedalako. Eta hemen ikusten dugu bazterkeria hori kibutzak eratu ziren momentutik emango dela. Eta horrek, zer uste duzu zorraraziko duela? Rollo ona, ez da? Sortuko ditu lehenengo gatazka garrantzitsuak arabiar eta sionisten artean. Eta gatazka horietan baditugu bi data garrantzitsu. Lehenengoa emango zena 1900 eta 29. urtean, eta bigarrengoa, niri ikusten duzuen bezala galderak egitea asko gustatzen zait. Orduan, badoa hemen beste galdera bat. Noiz emango da Espainian eta baita Euskal Herrian ere gerra zibila? Oso ondo, 1900 eta 36. urtean. Arabiar altxamendu handia Palestinan emango da gerra zibila ematen den aldi berean, 36tik
39ra. Eta zer suposatuko du horrek? Bueno, ikusiko dugu nola, 20. mendean bai, baina esan nuen 20. hamarkadan zehar, eta 30. hamarkadan zehar, Britainiarren konplizitateari esker, zeintzuk baimendu zituzten, arestian aipetu dizkizudan, alila hoiek, zer ziren alilak? Migrazioak, ez da oso ondo? Migrazio masibo hoiek, baimendu zituzten, baimendu zuten, eta baimendu zieten zionistei, protoestatu moduko bat eratzea, beraien erakunde propioekin. Baina, aldi berean, palestinarrei ez zieten baimentzen gauza bera. Eta hori gutxi balitz, injustizia horiek ikusita, altxamendu ezberdinak eman ziren, eta arabiar altxamendu handia eman zenean 1936 urtean, grebak eta boikot aktiboa eramaten hasi zirenean, palestinarrak, zein izan zen Britainiarren erantzuna? Errepresioa eta zapalkuntza. Hemen Euskal Herrian bezala. Eta horren ondorioz, ze gertatu zen? Palestinar agintaritza erabat desartikulaturik gelditu zela. Bien bitartean gainera, Agana, ez dakitean ez baita entzun duzuen, talde paramilitarra, hau izango da, juduen, zionisten, hobeto esan da, talde paramilitarra, eta arabiar altxamendu handia gertatu zenean, Britainiarrek 7.500 Aganako kide entrenatu zituzten zertarako? Borrokarako, palestinarren aurka egiteko. Orduan ikusten duzue, Britainiarrek zeresan zuzena izan zutela Palestinako gatazkan. Lehenik, baimentzen, zionismoa ezartzea bertan, zionismoak bere erakunde propioak eratzea, arabiarren aurka eginez, eta palestinarren agintaritza desartikulatzen. Horrek ekarriko zuen, gatazkak, estanda, osorik egiten duenean, palestinarrek ez zutela gaitasunik izango egoerari aurre egiteko. Eta garai hartan, Aganarekin batera sortu ziren beste talde paramilitar batzuk. Adibidez, Aganatik banatu zen Irgun taldea adibidez, eta ikusten dugu gainera, zenolako ibilbidea izan duten talde paramilitar horiek. Gero txertatu izan direlako, zionistek deitzen duten independentzia gerraren ostean, Nakbaren ostean, alderdi politiko batean, erut, eta gero hori bilakatuko zen, seguro zuetako batek identifikatzen duela Likud alderdia. Zein da Likud alderdia? Netanyahurena, oso ondo. Benjamin Netanyahurena, osea, ikusi zenolazko ideologia zeukatena. Bai? Akatzen zituztenak britainiarrak eta palestinarrak. Izan ere, eta hemen, beste galderatxo bat, zionismoaren barruan egongo dira korronte ezberdinak. Ideiarik ze bi korronte nagusi egon daitezkeen? Nik galdetzen badizu eta adibidez, gaur egun Israel agintzen duten zionistak zenolako pentsamendua daukaten, kokatzen baditugu eskerran edo eskuman kokatzeko, nun kokatuko zen dituzkete? Eskuman, bale? Hoiek deituko dira zionista errevisionistak. Bale, errevisionista hitzak zer esaten digu? Zer? Zer aldatu nahi dutela, ezta? Aldatu nahi zutela, zionistek zer nahi zuten? Palestina historikoan ezarri, bai, ala ez? Eta ikusango ditugu bi korronte, sozial zionistak edo sozialista zionistak eta errevisionistak. Sozial zionista horiek ezarri nahi zuten Palestina historikoan. Baina, zionista errevisionistentzat etzen nahikoa eta baita ere Jordaniako lurrak ere exigitzen zituzten. Baina eski gaur egun are okerragoa da. Eta Benjamin Netanyahuren gobernuan dauden fascista batzuk, adibidez, Smotrich edo Ben Gvir, agian entzun dituzuenak, haratago doaz. Eta esaten dute, eta ez diot nik, beraiek esaten dute, Damasko ere hartu behar dela, adibidez Siriaren jo. Hau, konturatzen bazarete, antzekotasun asko ditu fasismoarekin. Zer gertatu zen, Bigarren Mundu Gerra aurretik Hitlerrekin?
Nola jokatu zuen Europak? Saiatu ziren Hitler baretzen, lasaitzen. Hartu Txekoslovakia bat hori hartu, ea honekin ja lasaitzen den. Lasaitzen zen, inondik inora. Nahikoa dute sionistek daukatenarekin? Ez. Eta beraien plana da haratago joatea, beraiek dioten moduan. Eta hau izango da sionista errevisionista, esango dugu sortzailea edo, sionismo errevisionistaren sortzailea, eta berak esaten zuen, bueno, hemen daukagu termino bat, Eretz Israel. Eretz Israel hori da Israel handia, beraiek eratu nahi zuten estatu hori. Eta esaten du, judu orok du Eretz Israelera sartzeko eskubidea. Errepresalia aktiboek soilik konbentzituko dituzte arabiarrak eta britainiarrak indar armatu judu batek bakarrik bermatuko luke estatu judu bat. Hau da, biolentzia erabili behar dugu britainiarren eta arabiarren aurka dena kanporatu eta gure estatu propioa eratu ahal izateko. Eta hori aurrera eramateko esan dizuedan bezala, Transjordania ere errevisionistak ziren eskero hartu nahi zuten, eta badakizuen norengan oinarritzen zen, esan dizuet, fasismoarekin daukala, erlazio zuzena. Eta markada horretan, 30. markadan den inguruan harinatzazue, Benito Mussoliniren fasismoan oinarritu zen. Eta harreman zuzenak izan zituzten beraiekin. Eta honen inguruan ere badaude pelikula batzuk, ez dakitia ikusi duzuen Shoshana pelikula. Shoshan iguala oskatzen da, hitz egiten du leiren inguruan. Hau izan zen beste talde paramilitar bat. Irgunetik banandu zena. 1940 urtean, non kokatzen gara? Zer gertatzen ari da Europan batez ere? Bigarren Mundu Gerra. Beste talde paramilitarrek erabaki zuten bitartean, Britainiarrekin erasoak gelditzea Bigarren Mundu Gerra ematen zen bitartean nazien aurka egiteko, Lei edo Esternen banda ere deitua zenak, erabaki zuen ezetz, jarraitu behar zutela Britainiarren aurka egiten, eta Palestinarren aurka noski. Eta horretarako, nazismoarekin harremanetan jarri ziren naiz eta kontraesankorra dirudien, eta naiz eta ez zuten erantzunik jaso, saiatu ziren Adolf Hitler berarekin akordioak sinatzea Britainiarren aurka egiteko. Seguro entzun duzuela, nire etxaiaren arerioa nire laguna izan daitekela, ezta? Hori jokatu nahi izan zuten, ez? Bueno, hemen irudikatzen dizuedana ere da judaismoa eta sionismoaren ezberdintasun hori, baina honen inguruan hitz egin dugu jada. Eta lehen esan dizuet judu mota ezberdinak zeudela, eta guztiak ez zirela sionistak. Hau oso garrantzitsua da guztiok argi izatea. Ze badirudi hitz egiten dugunean sionismoaren jatorriaren inguruan, badirudi judu guztiak sionistak zirela. Gaur egun Israelen populazioaren gehiengoa sionista delako. Baina gaur egun mundu osoan zehar bizi diren judu asko eta asko ez dira sionistak. Are gehiago, antisionistak dira. Eta seguro ikusi duzuela nola albistegietan batzuetan Amerikako estatu batuetako juduek kongresua hartu, senatu hartu izan dutela protesta moduan, bai ala ez. Hori da, askok sionismoaren aurka egiten dutelako. Eta garai hartan ere, sionismoa sortu zenean ere, hala izan zen 19. mende bukaera eta 20. mende hasieran. Ditugu alde batetik, judu liberalak. Hauek zer defendatzen zuten? Defendatzen zuten, judu bakoitzak bere herrialde propioan, beraien eskubideengatik, eskubide sozial eta politikoengatik borrokatu behar zutela. Eta ez arduratu beraien estatu propioa eratzeaz. Baita ere bazeuden, korronte autonomistak. Bai zeukatenak, esango dugu, sentimentu, erlijioarekin lotutako sentimentu bat, eta bai horregatik pentsatzen zuten, erlijio hori mantendu behar zutela, baina bakoitzak bere herrialdean ere. Era autonomia bat izaten, baina bakoitza bere herrialdean. Gero bazeuden korronte ortodoxoak, badakizue, bizar luze horiek dituztenak eta kapela horiek, bai? Eta hauek ere antisionistak dira. Gaur egun, banaketa bat egin beharko genuke, Israelen bizi diren ortodoxoak
eta munduan zehar dauden ortodoxoen artean. Baina beraiek esaten dutena da, Mesias etorri arte ezin dutela beraien lurralde hori eratu. Horregatik ere, sionismoaren kontra dago hau. Bai? Eta gero azkenik izango ditugu ezkerreko juduak, edo internazionalistak. Hoietatik adibidez, nabarmenena izango litzateke, bueno, nabarmenena ez, baina nabarmentzearen bat, Rosa Luxemburgo, entzun duzuen ez bait? Nor izan zen, Rosa Luxemburgo? Jatorri juduko, emakume iraultzaile bat, komunista, espartakista, Alemanian altzatu zena. Orduan, azkenean, komunistek defendatuko dutena zer da? Langile borroka. Orduan, beraiek ikusten zuten sionismoa burgesen egitasmo bat zela. Eta beraiek ikusten zutena zen beharra juduek gainerakoek bezala elkarrekin eratu behar zutela borroka hori burgesen aurka. Ulertzen? Hori ere Errusian egon ziren sekulako programoak, sekulako zapalkuntza jaso zuten juduek. Baina juduek, zer egin zuten? Eratu zuten beraien alderdi politiko propio bat? Ez. Juduek, gainerako Errusiar ezkertiarrekin, parte hartu zuten 1905ko iraultzan. Parte hartu zuten 1917ko iraultzan. Bai? Beste judu bat, Trotsky, segurantzen duzuela ere. Eta sionismoaren erabat kontra egongo dira. Proiektu kolonial eta burgesa zelako sionismoa. Izan ere, sionistek ez zituzten beraien herrialdean judu pobreak nahi. Inondik inora. Bakarrik nahi zituzten judu aberatsak. Bai? Eta gainera, holokaustoan ere mespretsatu egiten zituzten askotan holokaustoa pairatu zuten juduak. Esanez, ez zutela jakin egoera horri aurre egiten. Osa, pentsa. Nahiz eta gero holokaustoa bera sionismoak erabili duen esateko, eta askotan gaur egun ere erabiltzen dute esaten sionismoaren antisionista bazara, beraik esaten dute antijudua zarela. Eta hori erabiltzen dute beraiek. Baina horregatik esaten dizuet oso garrantzitsua dela judaismoa eta sionismoa bereiztea. Ez delako inondik inora berdina. Nahiz eta beraiek, sionistek, erabili nahi izan duten eta jarraitzen duten erabiltzen manipulatzeko eta beraien kontrako sentimentu horiek azaleratzeko. Lehen ere esan dizuet, ezin dugula antisemitismo termino hori, ezin dugula, ez genukela antisemitismo kontzeptu hori erabili beharko, ezta? Izan ere, behiratzen baduzuen mapa hau, berdez agertzen diren lurraldeak izango dira hizkuntza, esan dizuet hizkuntzara aritzatik datorrela, hizkuntza semitak hitz egiten direna. Orduan, norbait antisemita bada, ikusi ze hizkuntza hitz egiten duten jende guztiaren kontra dagoen, ulertzen didazue? Orduan, erabil dezagun ondo mesedez, esan dezagun antijudua edo antisionista. Bai? Ez dut uste hemengo inor antijudua denik. Baina sionistak aurrera eramaten ari direnarekin, ni neure burua antizionistatzat jotzen dut, sekulako bidegabekeria eramaten ari direlako aurrera. Bai? Eta, bueno, aurrera goitzingo dugu, zer egin dezakegun bakoitzak egoera honen aurrean. Hemen ikusten duzue, ezkerreko mapan, hitz egin dugu kibutzen inguruan, ezta? Izan ere, sionismoa eratu zenean eta lehenengo kongresuak eratu zituztenean, sortu zituzten beraien erakundeak, alila horiek gauzatu alizateko. Agentzia judua izango zen adibidez erakunderik garrantzitsuena, eta finantzatu zituena alilak. Horren bitartez, gutxinaka hasi ziren lurrak erosten, eta lurralde horietan beraien kibutzak eta baita ere beraien koloniak eratzen. Garai hartan sortuko zen adibidez Tel Aviv. Tel Aviv kolonia judu bat izango da. Baina ikusten duzuen bezala, alere, ez zeukatela lur askorik eta populazioaren gehiengoak oraindik jarraitzen zuela arabiarra izaten, bertakoa izaten.
Eta, esan dizuedan bezala, arabiar matxinada handia gertatu da, sekulako tentsioak daude ja komunitate arabiar eta komunitate zionisten artean, eta Bigarren Mundu Gerraren ostean, Britainia Handiak 100.000 soldadu baino gehiago zituen Palestinan. Ze gertatzen zen? 100.000 soldadu izatea Palestinan, horrek zer suposatzen zuen Britainiarrentzat? Zer suposatzen zuen? Diru mordoa. Eta gainera, aliak, hainbeste intentsifikatu ziren holokaustoaren ondorioz, erabateko kontrola galdu zutela. Eta migrazio horiek kontrolatu nahi izan zituztenerako oso berandu zela. Eta gatazka jada berotzen hasia zen. Egoera horretan, Bigarren Mundu Gerra amaituta, Nazio Batuen erakundearen esku, ustea erabaki zuen Palestinako auzia. Eta horretarako, Nazio Batuen erakundeak proposatuko zuen banaketa plan bat. Banaketa plana, hemen ikusten duzuen, eskumako aldean ikusten duzuen hori da. Eta esaten dizuet, momentu hortan gutxi gora bera, juduak 30% ziren Palestinan. Baina eskaini zitzaizkien lurren erdia baino gehiago, 155 eta 156 bitartean. Bien bitartean, arabiarrak gehiengoa ziren arren, lurren gutxiengoa, eta kasu askotan lurrik emankorrenak zionistei eman zitzaizkia. Nik esaten badizut, hemen etorriko dira, berdin zain nor, etorriko da kanpotik etorriko dira, eta proposatuko digute Euskal Herria bitan banatzea. Eta guri emango digute lurren gutxiengoa, eta gainera lurrik txarrenak. Onartuko dugu? Zer duitzen zaizue? Inondik inora, ez da? Sekulako bidegabekeria da. Orduan palestinarrek ez zuten onartu. Zionistek onartu zuten? Bai, noski. Baina kontuz, onartu zuten, eta lehen, eman dizkizuet, Jabotinskiren hitzak erakutsi dizkizuet, zeintzuk ziren beraien asmoak? Konformatuko zirela honekin? Inondik inora, eta ez diot nik, haiek diote, haiek zioten, hasiera batean jasotzeko ez egon txarto, baina beraiek prestatzen ari ziren eretz Israel hori eratzeko, eta palestinarrak euren lurretatik kanporatzeko. Horretarako, Nazio Batuen erakundeak esan dizuedan bezala, Palestina banatzeko plana aurrera eraman zuen, eta hori Nazio Batuetan eraman ohi da ebazpenen bitartez. Eta 181. ebazpenak hori proposatu zuen. Bai? Horiek gaztelaniaz ditzen dira, agian ezaguna egiten zaizue, erresoluzioak, resoluzion. Bai? Orduan, zer gertatzen da? Ba horrek, zuzenean, urratzen zuela Nazio Batuen gutunaren lehenengo artikulua. Eta, benetan, egoera honek asko gogoratzen didala Mendebaldeko Sahara. Zergatik, nik esan dizuedalako, hau auzi kolonial bat dela. Eta, Bigarren Mundu Gerraren ostean, Europa kolonialaren aurkako jarrerak azalaratzen hasi ziren. Hasi zen, ematen mugimendu bat, deitu zena deskolonizazioa. Hau da, Afrika eta Asiako lurralde askotan, herriak metropoliaren aurka altxatu ziren, Britainiarren eta frantsesen aurka batit bat, eta beraien independentzia bereganatu zuten. Eta Nazio Batuen erakundeak horren alde egin zuen, eta esan zuen, Nazio Batuen helburuetako bat, herrien arteko adiskidetasuna garatzea da. Herrien berdintasun eta autodeterminazio printzipioan oinarrituta. Autodeterminazio eskubidea herri batek bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea da. Euskal Herriak izan beharko lukeen moduan. Ba hemen, Nazio Batuen erakundeak esan zuen herri bakoitzak bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea izan beharko
lukeela. Gainera, eta guazen kokatzera beste behin, Bigarren Mundu Gerra amaitu da, eta nola antolatuta dago mundua? Oso ondo, komunismoa eta kapitalismoa. Venga, ikusi, hemen daukagu gela banatuta bitan, ezta? Nor nahi du izan komunista, nor kapitalista? Ez, galdera hori ez dizuet egingo, nik jarriko zaituztet. Venga, hemen mendebaldean zaudetenez, nire mendebaldean zuek izango zarete kapitalistak eta zuek komunistak. Zer gertatuko da? Bakoitza, bi bloke horietako bakoitza, elkarrekin borrokatu zirena Bigarren Mundu Gerran zehar, gerra amaitzear zegoela, Jalta eta Potsdameko konferentzietan oso argi zeukaten, gerra amaitu bezain pronto, aliatu izandakoak etxai bihurtuko zirela. Eta horregatik, ja bakoitzak bere interesak defendatuko zituen mundu osoan zehar. Gerra hotza ze izango da? Gerra hotza izango da gatazka zeharkako bat, emango dena munduko leku ezberdinetan, eta dino zeharka, ze biek ala biek lortuko zuten bomba atomikoa, eta bestela elkar zuntzituko ziren, eta bilatuko dituzte estrategia ezberdinak, beraien, esango dugu, influentzia edo eragina mundu osoan zehar zabaltzeko. Erabiliko dute adibidez, inteligentzia zerbitzuak, erabiliko dituzte, CIA eta KGB adibidez, erabiliko dute arma lasterketa, espaziorako lasterketa, eta gerra periferikoak. Seguro entzun dituzela, Afganistango gerra, Vietnameko gerra, Koreako gerra, eta abar, eta abar, eta abar. Orduan zer egingo dute, biek ala biek, bai, Amerikako Estatu Batuek eta Sobietar Batasunak, egingo dute Europaren kontra esango dugu deskolonizazioaren alde, bakoitzak bere eragina lurralde ezberdinetan zabaldu ahal izateko. Eta testuinguru horretan ematen da hau, baina Palestinan gauzatuko da? Ez. Palestinarrei ukatu egingo zaielako autodeterminazio eskubide hori. Eta erreferendum bat eskaini beharrean, banak eta plan bidegabe bat eskaini zitzaielako. Eskaini edo inposatu. Agian inposatu izango litzateke aditz egokia. Eta horregatik gauzatuko zen Nakba. Arestian aipatu dizuedan Nakba. Nakba edo desastrea. Zeinaren bitartez, Israelentzat independentzia gerra, askoz ere prestatua zegoen gerra horretarako, eta 750.000 palestinar euren etxeetatik kanporatu ziren. Lehen esan dizuet, sionistek erabili izan dituztela mitoak, ezta? Gogoratzen duzu esen mito esan dizuedan? Ez? Baten batek gogoratzen du? Oso ondo, eskerrik asko, norbaitek entzuten, hau? Venga, Palestina utzik zegoela, hori izan zen mito bat, baina etzen mito bakarra izan. Beste mitoetako bat adibidez izan zen, 1948 maiatzaren 14an Israelek aldarrikatzen duenean, ze egun horretan Britainiarrek esan zuten ospe egingo zutela, eta hurrengo egunean aldarrikatzen dute Israelgo estatu judua. Horraziko da konfrontazio zuzen hori, ez? Eta beraiek esan zuten mito bat esaten Goliat arabiar boteretsuaren aurrean beraiek ahulak zirela. Hori beste gezur bat da. Eta beste gezur bat ere esan zutena izan zen, arabiarrak ihes egin zutela, nahi izan zutelako. Zure etortzen zaizu tipo bat Kalashnikov batekin eta esaten dizu, ospa hemendik, eta zer esango duzu. Ba, ni igual banoa, ez? Eta pentsatu zuten, ni joango naiz, baina beraiek pentsatzen zutena zen, egoera baratzen zen momentuan, 2 edo 3 hilabetetara, beraien etxeetara bueltatu ahal izango zirela. Baina zein izan zen beraien errealitate gordina, betirako errefuxiatu bihurtuko zirela. Eta hemen beste zita bat jarri dizuet, hau Benny Morris da, ez dut uste ezagutuko duzuenik, hau historialari israeldar bat da, eta ikusi zenolakoa bota zuen, zerutzen zait oso gogorra. Ez dut uste, 1948ko kanporaketak gerra krimenak izan zirenik. Ezin da tortilla bat egin arrautzak hautsi gabe. Batzuetan eskuak
zikindu behar dira. Ostia, gogorra, Hau da, oso makiabelikoa iruditzen zait. Nik zeo zer lortu nahi badut, edo zer gauza zilegi dela hori lortu ahal izateko, ez? Ados zaudete esaldi horrekin, baieztapen horrekin? Ni ere ez. Baina zionistek oso argi zeukaten, eta gogorarazten dizuet, beraiek nahi zutena zela, ahalik eta lurralde zati handiena, ahalik eta natibo kopuru txikienarekin. Eta beraiek oso argi zeukaten, hori gauzatu ahal izateko, palestinarrak kanporatu behar zituztela. Eta berak esaten duen bezala, estatu judua izango zen tortilla hori, era metaforiko batean. Eta berak esaten duen bezala, ezin da tortilla egin arrautzak hautsi gabe. Arrautzak hauste hori izango zen palestinarrak kanporatzea. Hau da, palestinar herriaren aurkako garbiketa etnikoa. Ez 2023 urtean, 1948 urtean. Horregatik esaten digutenak Palestinako auzia, ezke Hamasek urriaren 7an ez dakiz eraso egin zuen, barkatu. Noraino joan gara, 19. menderaino gaur ez da. Hau atzetik dator. Eta hemen, badaukagu, hau ere, Ilian Pape, historialari palestinarrak, palestinarrak bera Israelen jaio zen, Palestinarra ditut, baina Palestina historikoan jaio zelako, baina berak Israeldar nazionalitatea du, eta bera da, Benny Morris bezala, historiografia berria korrontekoa. Zer da hori? 1980 hamarkadan, hau da, zuek kokatzen bauzuen, 80 hamarkadan segertatu zen, Israelek Libano eraso zuen. Testu inguru horretan, sortu ziren Israelen estatuan jaiotako pertsona batzuk, historialari batzuk, eta aipatu dizkizuedan mito horiek zalantzan jarri zituzten. Are gehiago, mito horien kontra egin zuten eta gezurtatu egin zituzten. Horregatik, esan zieten zirela antijuduak. Zionistek, noski, hori esan zieten. Eta hemen badaukagu Ilian Pape, historialari israeldarrak, berak badauka oso liburu on bat, hor gero hurbiltzen bazarete ikusiko zuen, deitzen dena Palestinako garbiketa etnikoa, la limpieza étnica de Palestina, berak jatorriz ingelesez, datzi zuen Ethnic Cleansing of Palestine, eta bertan, berak hartu zituen lehen mailako iturriak eta bigarren mailako iturriak. Izan ere, historialari berri hauek egin zuten historiografia zahar horren aurka, baina dene daukate amankomunean gauza bat. Ez zutela zuzenean bizi izan. Justo garai hartan jaio zirelako edo apur bat beranduago. Baina Ilian Papek egin zuena izan zen, iturriak, lehen mailako iturriak eta bigarren mailako iturriak hartu zituen. Badaukazue ideiarik zer diren lehen mailako iturriak eta bigarren mailako iturriak? Historialariok askotan, nora jo behar dugu historia egiteko? Artxiboetara, liburuetara. Nik hor ditudan liburuak dira bigarren mailako iturriak. Idatziak izan direlako zeozer gertatu ostean. Hau da, nik lortzen badute idazten ari naizen liburua argitaratzea, hori izango da bigarren mailako iturri bat. Ni hitz egiten ari naizena ez baitut bizi, eta ni beste iturri batzuetan oinarritu naizelako hori idatzi behar izateko. Aldiz, berak egin zuen gauza bat. Ere, elkarrizketak egin zituen, Nakba pairatu zuen jendeari elkarrizketak egin zizkion. Horiek dira lehen mailakoak, pertsona horiek bizi izan dute egoera hori. Da, adibidez, nire esan dizueta itxitxa oinatikoa, ez da? Itxitxari elkarrizketa egin nionean nire ikasleentzat bideoak egiten ditut YouTubeen, eta adibidez galdetu nion frankismoaren inguruan, ez? Nola bizi izan zuen berak hori, eta berak kontatu zidan zuzenean nola bizi izan zuen. Hori lehen mailako testigantza bat da, berak bizi izan zuelako frankismoa. Berak hori egin zuen. Eta testigantza horietako bat izan zen hemengo hau. Soldadu batek nire aizpa Salila Al-Jabi harrapatu zuen. 9 hilabetez haurdun zegoena. Metraietaz tiro egin zion eta ondoren labanaz sabela ireki, aurra atera
eta hil egin zuen nire aurrean. Jartzen zait gorpu txarra eta guzti, Osea, aita bezala negargura sartzen zait, norbaitek holako zer egin ahal izateaz. Eta ez gaude hitz egiten genozidioa orain gertatzen ari denean egiten dituzten sarrazkien inguruan. Hau, Palestinan 1948 urtean eman zen. Eta holako sarrazkiak eraman zituzten aurrera Agana, Irgun eta Lehi bezalako talde paramilitarrek. Eta horietako bat adibidez izan zen Deir Yassineko sarrazkia. Eta hemen badaukagu, nola da, sello moduko bat, gogoratzeko, uste dute hau dela Egiptokoa, atera zutena, gogoratzeko gertatu zena Deir Yassinen, zeinetan heldu ziren Agana eta Irguneko talde paramilitarrak inguratu zuten herrialde osoa eta akatu zituzten herriko guztiak. Bale, orduan, zionistentzat independentzia gerra edo Nakbaren ondorioz, banaketa planaren bitartez jasoko zuten 155 hori, baino askoz ere gehiago jasoko zuten zionistek. Gutxi gora bera lurraldeen 178. Eta hemen ikusten dugu banaketa nola gelditu zen, bai? Eta hemen ikusten dugu adibidez Cisjordania, Gaza, bai? Eta horren ondorioz, hemen dituzuen gezi hoiek zer adierazten dute? Palestinarrak kanporatuak izan zirela, eta palestinar hoiek joko zutela Cisjordaniara, Gazara eta inguruko herrialde arabiarretara. Libano, Siria eta Jordaniara. Egiptora ez zituzten jaso, bale? Egipton ez daude palestinar errefuxiatuen kanpamendurik ez dago. Libano, Siria eta Jordanian, bai. Eta horretarako sortu zen Nazio Batuen erakundeko agentzia bat. Izan zela, UNRWA, seguro entzun duzuela. Bai? Errefuxiatu palestinarrak hartatzeko Nazio Batuen erakundeko agentzia. Eta hasiera batean, lehenengo urte horietan, 1 milioi bat inguru errefuxiatu erekin lan egin behar izan zuten. Eta helburua hasieratik zer zen? Errefuxiatu bihurtu ziren horiek, beraien etxeetara itzuli ahal izatea. Nire liburuan ere elkarrizkatatzen dut Jurretan bizi den familia bat, bere aita palestinarra zena eta Nakbagatik kanporatua izan zena, eta beraiek gordetzen dituzte beraien etxeko eskriturak eta giltzak, eta oraindik badituzte hor gordeta. Baina tamalez ezin izango dira inoiz beraien etxetara itzuli. UNRWA sortu zen, UNRWA gaur egun ere, gure aurrak ere badira ni sartuta nagoen hezkuntza komunitatetik sortutako elkarte honetan, adibidez, azkenengo ekimenean bildu genuen dirua UNRWAra bideratu genuen adibidez. Eta Nazio Batuek atera zuten ebazpen bat izan zen errefuxiatu horiek izan behar zutela beraien etxetara itzultzeko eskubidea. Baina hainbatetan eta hainbatetan gertatu den bezala, Israelek ebazpena hartu eta zer egin du. Zagarrontzira bota. Ez esategarren beste gauza itxusiago bat. Nahi izan duen egin du. Eta, hemen daukagu lehen hasieran, hitzaldiaren hasieran jarri dizuetan, David Ben Gurion. Hori esen bere izena, Hori esen bere benetako izena. Orain, ez idazue galdetu zein den bere izena, ez dut gogoratzen, Europa ekialdeko izena zelako zergatik. Zionista asko bezala, ez zirelako Asia hego-mendebaldean jaio, baizik eta Europarrak zirelako. Alilen bitartez, heldu zirenak Palestinara. Eta berak esaten zuen, aldugun guztia egin behar dugu, Palestinarrak inoiz itzuliko, ez direla bermatzeko. Zaharrak hil egingo dira, eta gazteek ahaztu egingo dute. Beraiek oso argi zeukaten 1948. Oso argi zeukaten zer zen aurrera eraman behar zutena. Eta hasiera batean, Israeli jarri zioten baldintza bat. Israel Nazio Batuen erakundean sartu ahal izateko,
zer egin behar da? Banaketa bat onartu, bai? Jerusalen izango zela nazioarteko hiria ere, eta errefuxiatuak, palestinar errefuxiatuei, bermatu behar zitzaiela, nazio batuen 184. ebazpenak esaten zuen bezala, beraien etxeetara itzultzea. Israel nazio batuen erakundean onartu zuten, baina baldintzak onartu zituen Israelek? Onartu bai, baina bete ez. Eta, emango zen beste gatazka bat, adibidez Suezeko kanalaren krisia, 1956 urtean, baina gatazkarik garrantzitsuena, emango zen gatazkarik garrantzitsuena izango zen 6 eguneko gerra, 1967 urtean. Eta ze gertatuko zen gerra honen bitartez? Israelek okupatuko zuela Palestina historikoaren 100%. Eta esango diazu, ostra, 100% nola da posible? Gaur egun Palestinaren inguruan hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu Cisjordania eta Gazaren inguruan, ez da? Bai, Cisjordania eta Gaza okupatu zituen. Baina ze gertatzen da, ezin duzunean populazio palestinar guzti hori zure lurraldetik kanporatu. Zuk onartzen baduzu, beraien independentzia gerra edo Nakbaren bitartez bezala, estatu israeldar bat sortzea, eta bertan palestinarrak gelditzen badira, palestinarrak populazioaren gutxiengoa diren bitartean, 1948 gertatu zen bezala, ez dago arazorik. Baina 6 eguneko gerran dena konkistatu zutenean, lurralde horiek Israelen barruan txertatu izan balituzte, ze arazo izango lukete zionistek ezin bazituzten kanporatu palestinarrak. Ez liratezkela zionistak gehiengoa izango. Ulertzen duzue? Eta karo, zionismoak bilatzen zuena zen gehiengo hori izatea, gehiengo hori bermatzea. Horregatik, zer egin zuen zionismoak? Militarki okupatu. Eta hori da orduandik egin duena. Militarki okupatu eta joatea gutxinaka zer? Kolonizatzen. Kolonizatzen eta kolonizatzen. Bai Gaza eta bai Cisjordania. Eta esango diazue, baina Gazan nik uste dut ez dagoela kolonorik. Badago kolonorik Gazan? Ze bestela ez dituzkete bombak horrela botako, ezta? Bai, hori beranduago emango den kontu bat izango da, agian goratuko duzue Ariel Sharon, lehen ministroa, eta Ariel Sharonek eraman zuen estrategia bat izan zen, bertatik kanporatzen, eta horrela Gaza erabat kanpotik erasoal zutela bermatu zuen. Egia esan Ariel Sharon oso azkarra izan zen zentzu horretan. Ze bestela, Cisjordania bezala egongo balitz, ezin izango lukete genozidio aurrera eraman duten bezala 2023 urtean. Ulertzen diazue? Bai, ulertzen zaitugu, Markel. Jarretzen ari zarete? Bale, galderarik? Hemen eman zen beste ebazpen bat, 252. ebazpena, eta ebazpen horrek esaten zuen legez kontra zegoela Israelek Palestinar lurraldeak okupatu izana. Horregatik, gaur egun, Cisjordaniaren inguruan hitz egiten dugunean, lurralde okupatuen inguruan hitz egiten dugu. Lurralde horiek 6 eguneko gerraren ostean okupatu ziren. Eta nazio batuen erakundeak berriz ere atera zuen beste ebazpen bat, 252. baina, ikusten duzuen bezala, Israeli 5 axola nazio batuen erakundearen ebazpenak. Berriz ere, hartu bola bat egin, eta zakarrontzira. 6 eguneko gerraren ostean, kolonizazioa areagotzen joan zen. Palestinarrek beraien erresistentzia ere sortu zuten. Adibidez, aipagarriena, Palestina askatzeko erakundea. Horren buru, 74an sortu zen, 79tik horren buru izan zelarik, Yasser Arafat. Bai? Yasser Arafat
Arafatek garrantzi handia izan zuen, eta erresistentzia indarra hartzen ari zen momentu batean, piztu zen hemen argazkian jarri dizuedana. Ziur naiz guztiok identifikatzen duzuela argazki hau. Zer irudikatzen du? Intifada. Astindua, esan nahi duena arabieraz. Astindu zuelako Palestina osoa. Astindu zuelako, eta intifada zenolako mugimendua izan zen. Horrek oso ondo irudikatzen du argazki horrek. Izan zen desobedientzia zibila. Zibilek aurrera eraman zutenak 1987 urtean. Eta intifada horreri ezin izan zion aurre egin Israelek. Eta horregatik, intifada horrek, gutxi gara bera, 87tik 93ra iraun zuenak, Israelek horren aurka egiteko esan zuen. Munduan ikusten ari da, hau. Zuk ikusten duzunean, aurrak direlako. Tanke bati harriak botatzen, eta bien bitartean, sekulako errepresioa jasatzen ari direla, palestinarrak, ze irudi ematen du horrek nazioartean? Oso eskasa, ezta? Eta horregatik, bilatuko zuten konponbide bat. Eta engainatuko zuten Arafat, bake akordio batzuetara izango zirela, Osloko akordioak. Osloko akordioetan, hasieran, esperantza handia piztu zen, palestinarren artean, baina berehala jabetu ziren, akordio horiek trampa bat izan zirela Arafatentzat, eta Osloko hitzarmenarekin adibidez eratu ziren hemen ikusten ditugun bantustanak. Badakizu zer diren bantustanak? Baliatuko dut bantustan termino hori hitz egiteko ere apartheidaren inguruan. Bantustana Hego Afrikatik datorren termino bat delako. Ikusten duzu daudela borobiltxo ezberdinak eta uhartetxoak bezala direlako. Hau da, Zisjordania banatuko zutelako 3 A, B eta C zonaldetan. Eta onartuko zuen Israelek autoritate palestinar bat, eta autoritate palestinar horreri lurralde batzuak kudeatzeko legitimitatea edo emango zion. Baina Arafat engainatua izan zen Israel onartzeko. Eta gainera, lurralde C lurraldeak Israelen ez duku gelditu ziren, B lurraldeak militarki kontrolatzen zituen Israelek eta politikoki autoritate palestinarrak, eta lurralde gutxi batzu bakarrik kontrolatzen zituzten de facto autoritate palestinako kideek. Horrek zer ekarriko zuen? Israelek era ilegalean ordutik kolonizazioa areagotzea. Eta horrekin, kolonizazioaren areagotze honekin, eman zen apartheida orain hitz egingo duguna. Baina apartheidarekin jarraitu baino lehenago, beste galderatxo bat. Hau zailagoa da, Badakizuen orden emakume hau, bizirik dago oraindik. Gaur egun Jordanian bizi da. Emakume hau izan zen lehenengo emakumea hegazkin bat sekuestratzen. Ez dago gaizki, emakume honek, Kaleb, abizena duenak, berak esaten zuen, nork sartu zuen terrorismoa gure lurraldean, batzuk etorri ziren eta gure lurrak hartu zituzten. Gu kanporatu gintuzten, kanpalekuetan bizitzera behartu gintuzten. Nik uste dut hori dela terrorismoa. Terrorismo horri aurre egiteko eta haren ondorioak geldiarazteko baliabide guztiak erabiltzea, hori borroka da, struggle, deitzen dena ingelesez. Hau da, askotan, kriminalizatu egin izan delako palestinar erresistentzia violentzia erabiltzagatik, baina, ez dut nik esaten, Nazio Batuen erakundeak atera zuen beste ebazpen bat, 3256 eta esaten zuen, herriek dominazio kolonial
eta atzerritarretik, baita kanpoko zapalkuntzatik ere askatzeko egiten duten borrokaren zilegitasuna berresten du. Beren eskura dituzten bitarteko guztiekin. Moztu egin zaitor zita, baina esaten zuen. Armak erabilita ere. Hau da, zilegi dela armak erabiltzea atzerriko potentzia kolonialari aurre egiteko. Nazio Batuen erakundeak esaten zuen. Eta horrela egin zen hainbatetan deskolonizazio prozesuak aurrera eraman ziren bitartean. Baina, gauzatu zen Palestinako deskolonizazio prozesua? Ez. Eta erresistentziak jarraitzen du. Gertatzen dena da, Europa eta Amerikako Estatu Batuetako gobernuetatik erresistentzia hori kriminalizatzen dela, esaten hori terrorismoa dela. Bai? Zionismoaren aurka egiten duelako. Bai? Ados. Eta, orain bagoaz ja, euki duzue denbora, eman dizue ja nahiko denbora pentsatzeko, zer da apartheida? Aurreratu dizuet, galdetuko nizuela. Zer da apartheida? Nik ez dut esango. Zuek esan beharko duzue. Zer da apartheida? Ez dakizu? Ziur baietz, hombre. Norra usartzen da? Aitari galdetuko diot? Venga, ez du sinisten inork ez dakiela. Zer da apartheida? Nire ikasleak baino txarrago. Venga, jarriko dizuet errezago. Venga, apartheida definitzeko izen ondo bat edo erabili beharko bazenukete, zer esango zenukete? Eskubideak, eskubide ezberdinak, ezberdintasunak. Komunitate bat, arrasagaitik, edo religioagaitik, edo olako motibo bategaitik, hori eskubide guztiak kentzea, bizitza... Oso ondo, orduan esan genezake bazterkeria? Bale, oso ondo. Orduan ikusten dugu hemen daukagula diskriminazio bat. Zuk oso ondo esan duzun bezala, arrazoi kultural, etniko, erligiosoengatik, izan daiteke arrazoi ezberdinegatik. Baina hemen ikusten baduzue, eta berriz ere, hasieran gomendatu dizuedan orrialde hau, benetan, bota jozue begira bat Googleen jarri Visualizing Palestine, ze oso ona da, eta hemen dago beste infografia bat, eta hemen jartzen duena da, lasai ingeles ez dago, baina nik euskarara itzuliko dizuet. Eta jartzen du, pertsona batzuk, beste batzuk, baino eskubide gehiago dituzte. Bai? Eta ikusten duzuen bezala, dago koloretan antolatuta, eta era vertikal batean, goitik bera. Bai ala ez? Horregatik, goien egongo direnak izango dituzte eskubide gehiago, eta behan daudenak izango dituzte eskubide gitxiago. Bai? Zimoz goaz denbora, azten ez hitz egiten, eta... Bale, alaben bila joan behar nezela gero. Bueno, eta hemen ikusten dugu nola goian daudenak eskubide gehienekin direla juduak. Hau da, Israelen eskubideak izateko judua izan behar duzu. Eta horren beti gelditzen direla kolore ezberdinekin, adibidez, hemen daude Nakbaren ondoren Palestinan gelditu ziren, Israelen barruan gelditu ziren palestinarrak. Hauek mugatuta daukate adibidez leku batzuetan bizitzea. Gero daude ekialdeko Jerusalenen bizi direnak. Eta hauek jada ezin dute bozkatu. Hemendik bera dauden guztiak ezin dute bozkatu. Eta ezin dira ekialdeko Jerusalenetik atera. Bestela, beraien koloreko txartel hori galdu egingo lukete. Eta gainera, gero ditugu, West Bank da Cisjordania. Cisjordanian bizi direnak eta ezin dira mugitu, sekulako trabak jartzen dizkiete beraien eguneroko bizitzan leku batetik bestera mugitzeko, checkpoint deitzen diren horrelako kontrolak pasatu behar dituzte, lanera joateko, ikastera joateko, unibertsitatera joateko, orduan beraien bizitza zailtzen du izugarri, ez? Eta gero ja ditugu, gazatarrak, ezin direnak 2007 urtetik, gazatik atera setiatuta dagoelako Gaza, eta behan, errefuxiatu palestinarrak. Gainera, hauetako batek adibidez, ni imaginatu ekialdeko Jerusalenekoa naizela, eta eskontzen naizela Cisjordaniako emakume batekin. Automatikoki, nire ekialdeko Jerusaleneko txartel hori galtzen dut, ezin naiz ekialdeko Jerusalenen bizi eta berantznoa.
beti berantz, gorantz joatea ezinezkoa da. Hau, 2025 urteko Israelgo estatuaren apartheida da. Bazterkerian oinarrituta dagoen sistema delako. Eta hori adierazten du irudi honek. Austin, Texasekoa naiz, Israelek ordainduko lidake beraien lurraldetara mugitzeko judua naizelako. Palestinakoa naiz, ezin naiz nire lurraldetara itzuli, judua ez naizelako. Hau ez bada bazterkeria zuek esango diazu. Hau da apartheida. Eta horren aurrean zer egin dezakegu? Gizarte zibila mobilizatzen jarraitu. Ez onartu Palestinarren aurkako zapalkuntza. Eta Hego Afrikan eman zen bezala, boikot kanpainak bertan sortu zirelako, boikot aktiboa bultzatu zionismoaren aurka. Badago mugikorrean adibidez aplikazio bat deitzen dela No Thanks, eta zu eroskira joaten bazara adibidez, eskaneatzen duzu kodigoa eta esaten dizu ea produktu hori zionista den ala ez. Nik bakoitzak nahi duena egin dezake, baina bai animatzen zaituzte dela, guztion artean apur bat egiten guztiok, lortu daitezke gauzak. Eta mugimendu bakezalea da BDZ kanpaina, eta boikotaren bitartez, mina egin diezaiokegu zionismoari, beste askorik gure esku ez dago eta. Orduan, mobilizatzen jarraitzea eta boikot aktibo bat aurrera eramatea. Bueno, eta amaitzeko da, hemen jartzen dizuet bibliografia, gomendatzen dizudan bibliografia, hemen ere mahai gainean hurbildu nahi baduzue liburu hauetako batzuk ekarri ditut, eta eskerrik asko benetan etortzeagatik, plazerra izan da gaur zuekin egotea. Bueno, mila esker, Markel, egun guztia gongo ginake, zuen zuten benetan oso modu didaktikoan. Gainera, baina ordua ja bete dugu eta pasatu ere, baina ez dakit bat-ematek galderaren bat, komentarioren bat, edo... Bueno, eskerrik asko. Ez badago, zer, horrela utziko dugu, mila esker. Bai, eskerrik asko. Gainera hori, gaur egunekoa asko ezagutzen dugu, baina aurreko guzti hori... Eta funtsezkoa da. Gozada bat. Kaixo.